Gernikan dauden 300 postu horietatik, 300 pasatxo, gehienak gazta postuak dira, gazta eskaintzen dute, 64 postutan bada zerbait, Hemen sona handia dauka, gazta lehiaketak ere, eta nola ez, ondoren egiten denen kanteak ere bai, ikustekoa da. Odei Esnaola izan da bertan. Mendata Berri jatetxeak 7.500 euro ordaindu ditu gazta erdi honengatik. Cuéntame, ¿para qué lo vais a utilizar? Bueno, primero lo utilizamos porque creemos que es un gran producto, esto del último lunes de Guernica, y luego pues, nos dedicamos al tema de hostelería, para que la gente pruebe nuestro queso con unos vinos buenos. Ikusi nahi baldin baduzu etxean nola erabaki duten gazta ugaraile izatea, jarraitu hor! Itxuraz denak antzekoak dira, baina zaporea beste istorio bat da. Alare, zein izango te da urriko azken astelehen honetako gazta garailea? Kriterioak hainbat dira. Azkenian normala logikoa direna. Lehenengo ikusmena, gero usaimena eta gero daztamena. Ez da bi igualak. Danak dire desberdine, danak beran nortasune eta oso gatza da. Idiazabal gazta batek ikoin behar dituen forma guztiak eta neurriak izan behar direnak. Ez diela bajuak izan, altura honekoak. Lehendabizi bere lurraldeko zaporea hori aurrenekoa, eta hori kontuan izan behar du. Gure ardi latxaren zaporea. Gazta eta gazta artean, sagarrari hozkada bat ematen zaio, ahoko zaporea garbitzeko. Eta ostean, ura. Gaztaren artean nola eukin galduzue paladarra garbi. Eta azkenean, mai asko gaude eta bakoitzak guk adibidez bederatzi gazta daztatuko ditugu, bederatziren artean bat eman finalera pasatu alba da, pasatuko dugu, eta gero ja denak pregotzen dugu finalera pasatu diren gazta horiek beste bigarren klasifikazioa egiteko. Hori da gutxi gora bera kriterioak. Zu veteranoa zara. Bai, da taldie, sukaldegin taldie, denbora asko da eraguz daztaten, da badikugu mekanika, da ja oin ez da largatza ege. Kasu honetan, gazta oso gozua, Oso gozua. Gazta hau finalera pasatzeko izango litzake, baina badauzka begi hauek, horre puntuazio nabarmen bajatuko di. Ikusten dugu begiak goian daukazela, behan bat ere, eta gainera hauek ez dira, borobilak izan behar dira begiak, eta orduen hor pizkat bajatu ingo dio puntuazioa. Ea beste gaztaiak zelan dauden. Zapore zalare oso gozoa, Gozoa bai, zaporea oso ona da. Igual kuña bat jateko ondo, bai, irudela jateko gorri. Alde batetik bestera gaztekin ikusten zaitut, baina jate alde zuzu gaztek. Horixe jaten dutela, baina gero orain utzi behar dio daztatzaileei. Ianik esan behar dioten zein den honena, ez. Gero azkenera. Eta igual, Gipuzkoan jan bedarra, edo Amen, edo Nafarroan, danak desberdinek. Bizkaian azken aldian, pasan urtean bebai nahiko ondo egiten ari dira, eta oso ondo kalitatezko gaztak dira, eta merezi dute gainera kartaetan egotea. Esate baterako Idiazabal gazta, ze plateretan egokituko litzake oso. Ensalada bat, tigala kola batzuk ez, da holan laska batzuk, Idiazabal laska batzuk ez, perfecto. Garra dago. Tore, zutzako baita. Gure ardiak Australiara joango balira ere, beti sendi edo famili bateko hartaldeak izango liak. Hemen ez da sekula 20.000 ardiko hartaldea izango. Orduan, hartalde bat, famili bat, baserri bat, mendiko herri bat. ¡Irutera! ¡Adjudicado! Mendata Berria por segundo año consecutivo de Bilbao. Mendata Berria txaloa. Hemen dituzu. Eusko, urreko